Driven gaude eta driven kalkulu horria erabiliko dugu zertako problema estadistiko bat daukagunean, kalkuluak egiteko. Ze kalkulok egingo ditugu eta zeintzu dira agindu nagusienak. Count aginduarekin emandako datu kopurua kalkulatu ahal dugu. Frekuentzia aginduak zetako erabiliko dugu datu horien maiztasuna kalkulatzeko. Datuak taldekatuta direnean ere maiztasuna kalkulatu ahalko ditugu. Balio maximo eta balio minimoak ere kalkulatu ahal dira bi agindu hauek erabilita. Parametroak bezala, zentralizazio neurria ditugu batetik eta sakabanatze neurria ditugu bestetik. Zentralizazio neurrien artean, beraz, bataz bestekoa kalkulatzeko erabiltzen den agindua da. Mediana kalkulatzeko agindua da. Mode, banaketaren moda kalkulatzeko agindua da. Kuartil eta perzentil aginduek hurrenez hurren banaketaren kuartilak eta perzentilak kalkulatzeko balioko dute. Sakabanatze neurriak. Bar agindua sakabanatze neurri hau kalkulatzeko balioko du. Variantza. STDEF agindua desbidazio tipikoa edo estandarra kalkulatzeko balioko du. Agindu eta komando hauek era honetan erabilita, banaketa estadistikoaren balio hauek eta parametro hauek kalkulatuko ditugu. Jarraian, banaketa estadistiko errez batzu hartuko ditugu eta balio batzuk eta parametro batzuk kalkulatuko ditugu. Ariketa honetan, banaketa estatistiko diskretua daukagu datu isolatuak. Laginaren tamaina kalkulatzeko hauxe da agindua, kopiatuko dugu, Ctrl+C, hemen jarriko dugu emaitza. Formula bat denez, berdin, Ctrl+V, eta datu guzti horiek zenbatu behar ditugu. Beraz, hemen idatziko dugu nondik noraino, A5-etik, 2 puntu, A19 arte, enter, eta 15 datu ditugula esan digu. Maiztasuna, balio posible bakoitzaren maiztasuna. Horretarako, hasiera batean datuak hartu behar ditugu eta gero klase ezberdinak. Klase ezberdinak dira erantzun posibleak. Kasu honetan, 0, 1, 2 eta 3 dira erantzun posibleak. Horiek beste zutabe batean idatzita izan behar ditugu. Adibidez, hemen. 0, 1, 2, enter, 3, enter. Agindu hau erabiliko dugu. Ctrl+C, agindu edo formula bat denez, berdin, Ctrl+V, eta hemen jarriko dugu. Zeintzu dira hemen jarri nahi ditugun balioak? Berez, A5-etik A19 daude datuak, koma, eta klaseak edo erantzun posibleak hemen ditugu. F1, F2, F3 eta F4. Beraz, F1-etik F4 arte parentesia izten dugu eta enter sakatzen dugu eta hemen agertu zaizkigun maiztasun absolutuak. Ctrl+X eta Ctrl+V egingo dugu hemendik kentzeko. Maiztasun absolutuak F'(i) izendatuko ditugunak, F'(i) izendatuko ditugunak, hemen ditugu. Zutabe honetan, hemendik aurrera. Aurrera, balio maximoa. Balio maximorako hauxe da agindua, Ctrl+C, berdin, Ctrl+V, eta esan bezala A5-etik A19 arte. Enter, 3 da maximoa. Balio minimoa. Agindu bat da, orduan aurretik berdintza.
Parentesia irekitzen dugu, hemen berehala agertzen zaigu formula zein den, eta A5-etik A19 arte. Parentesia itxi, eta enter sakatuta 0 da balio minima. Kaso honetan begibistan zegoen balio masimo eta minima zentzu diren, baina datu pilo bat daukagunean, azkarrago egingo genuke horrela, banan begiratuta baino. Bataz besteko balioa lortzeko hauze da formula. Ctrl C, orduan hemen, berdin, formula jarri, eta A5-etik A19 arte. Enter, eta hor daukagu bataz besteko balioa. Mediana, moda eta bestelakoak ere antzera kalkulatuko ditugu. Mediana adibidez, Ctrl C, erdi-erdian dagoen balioa da. Ctrl V, A5-etik A19 arte, erdi-erdian dagoen balioa bat da, gehien ematen den balioa ea zein den, berdin mode, ireki parentesia, beti bezala A5-etik A19 arte. Enter. Bueno, eta horrela jokatuko genuke guztiekin. Variantza, desbidazio tipikoa kalkulatuko dugu bukatzeko. Hau da agindua, Ctrl C, berdin, Ctrl V, eta beti bezala A5-etik A19 arte. Enter. Hori zera, desbidazio tipikoaren balioa. Eta orain zure txanda. Hemen ariketa bat daukazu, banaketa diskretua da, datu isolatuak dituzu hemen, eta datu hauek erabilita kalkulatu kantitate hauek eta parametro hauek.